Aizu, hasiko gara. Bale, hau da nire portfolioa, genialin egin dudana, eta gaurko bideo honetan ebaluazioan erabiliko dudan tresna azalduko dizuet. Bale, bueno, hasteko nire ikasleei e, erronka azalduko diet, orain egingo duten erronka, eta, bueno, erronka hori mikrozerbitzuetan oinarrituta egongo da. Nire zikloa aplikazioan itzeko garapenekoa da, goi mailakoa da, eta, bueno, hau da gaia, edo landuko dugun gaiaren e, galduko dugun gaia. Bale, hemen Bizkaian duela hilabete batzuk gure zonan, muskizen hain zuzen ere, pretonorrek ieza bat izan zuen. Eta aire kalitatea asko jeitsi zen, kutsadura handiagotu zen, eta biztanleak ez ziren garaiz konturatu. Orduan, aitzaki hori hartuta, gu saiatuko gara garatzen web orrialde bat, edo, bueno, web bat, non jendea kontsultatu halko duen airearen kalitatea, bere geolokalizazioarekin, jakinda non dauden, eta baldin badaude leku batean non aire kalitatea txarra den, orduan mezu bat bidaliko zaie mugikorrera edo una alerta, notifikazio bat. Eta gainera ere kontuan izango dugu eguraldia, eta eguraldiaren datuekin eta aire kalitatearekin iari pasatuko dizkiogu datu horiek eta iak ondorio bat aterako du. Bezeroei abisatuko zaie ondorio hori iak aterakoa dela eta ez dela esanguratsua. Hau da, bakarrik badela ideia bat edo ikuspuntu bat, baina ez dela teknikoa, ez, baina, bueno, haiek jakin dezaten edo kontsultatu dezaten beste pertsonei, beste espertu batzuei nola dagoen airearen kalitatea momentu horretan. Orduan, bueno, horretarako hemen azalduko dut gaia, egingo dutena, eta sarrera moduan mikrozerbitzuei buruz infografia bat garatu dut. Non azaltzen den mikrozerbitzu egitura erabiltzearen abantailak. Mikrozerbitzuak datza gure web orrialdea funtzionalitate bakoitzeko izango duela zerbitzu bat, eta, bueno, hemen abantailak agertzen dira. Eta agertzen da baita infografia bat non hau da haiek orain arte erabili duten arkitektura eta hau izango da orain erabiliko dutena. Orduan, zer egingo dugu? Egingo dugu test bat, jakiteko zein den haien ezagutza, gai honi buruz, gure goi mailako gradu honetan maila desberdineko ikasleak ditugu, batzuk haien kabuz gauza batzuk landu dituzte eta beste batzuk ez. Orduan, erabili dut Google formulario hau, eta hemen badauzkate galdera batzuk. Erabili dut gainera Google formularioa zeren eta eman aldituzte, kontestatu aldute galdera hauek bidali eta nik izango ditut grafika batzuk haien erantzunak ikusteko,
eta nola joan diren jakiteko, gainera ez izan daiteke anonimoa edo ez, kasu honetan ez da anonimoa izango, ni jakiteko zeintzuk ondo doazen eta zeintzuk ez, urrengo bi bilbide diseinatuko dudalako klase honetan. Eta bueno, horretaz aparte ere, pues badauzka testak hori, galdera erantzuna anitzekin izateaz aparte, pues badauka ere beste motatako galdera batzuk. Nik bi hauek erabili ditut, baina egia da ere erabili aldirela galdera irekiak. Orduan horregatik iruditzen zait oso egokia dela honetarako. Eta gainera, estel batean grafikak ikusteko eta nire klasearen ezagutza, nire ikasleen ezagutza jakiteko. Eta horregatik erabili dut. Eta bueno, horrekin, agur.